Kaixo, egunon, bilera daukat komunikazio arduradunekin. Apa, kaixo, egunon. Ez dut zeinekin utzi, espero dut trabarik ez egitea. Gura duzu marrazki bat egin? Publizitate kanpaina honen bitartez, online tramiteak erabiltzea samurra eta erosoa dela azaldu gura dugu. Bai, gainera egin daiteke gurasolekuan eta gurasoenean. Tramite guztiak gainera, obra baimenak, diru laguntzak, erresuma begiratzea eta basera etorri gabe. Eta kontuan hartu behar dugu online tramitea edozeinek egin dezakela, benetan samurra delako. Markatu. Marrazki bizidunak tabletean ikusi nahi dituzu? Bai. Berez, tableta prest dago herritaren atarira sartzeko, baina bai, marrazki bizidunak ere ikus daitezke. Azteko, basera torri bazara zure pasaitzak eskuratzen, banketxetan eta egiten den bezala. Eta beste erakundeekin ere jarri zaitezke harremanetan. Oso erreza da, udalaren webgunean sartzen zara eta herritarren atarira zuzentzen zara. Aukeratu zer tramite gura duzun eta sartu zure pasaitza. Dan euskeraz egiteko aukera daukazu. Eta jarraitu aurrera pausoz pauso. Noizko behar duzue proiektua? Ahalik eta lasterren, zerbitzua martxan dago eta. Ados, uste dut oso garbi dagoela dena. Zerbira tramiteako lan? Tramite online. Eta zeinek erabili eta egin dezake.